Proposatu berri da 2016ko aurrekontu legea. Espainiako gobernuak proposatu berri du, estadurako, eta eztabaida eta galapita berehala sortu da lege honen inguruan, hainbat arrazoi edo mahai gainean jarrita hauteskunde giroan egindako proposamen badala, azkarregi egindala, datorren hauteskundeen ondoren aterako den gobernua baldintzatu nahi duenik ere badago, baina gure ustez, aipatu eztan gai bat ere badago hemen tartean. Bizi dugun egoera honetan, gainera funtsezkoa dana eta aurrekontu batzuetan beharrezkoa dana aintzat hartzea. Eta eredu ekonomikoari buruz eta garapen ereduari buruzko norabideaz ari gara hain zuzen ere. Bueno, planteatu diren aurrekontu hauek badute ezaugarri berezirik eta horien artean badago ze inportantzia ematen zaion esate baterako industriari, azpiegiturei, eta enplegua eta lan harremanei besteak beste. Bueno, ez da zuzenean aipatzen diren gaiak, baina gai horietan jartzen den diru partidak dagoeneko susmo batzuk badakartza. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, asko aipatzen ari den kontu bat da egingo den inbertsio nagusiena abiadura handiko trenarena izango dela. Bueno, abiadura handiko trena zenbat eta eztabaidatuagoa izan, badirudi, alegina handitzera jo dela, ze aurreko urteetan baino are alegin presupuestaria handiagoa egingo da 500 milioitik gorako aurrekontua jarri horretarako. Esan bezala, zalantzazkoa da erabilgarritasuna, ez? Abiadura handiko trenaren beraren erabilgarritasuna behin egin ostean. Bestaldetik baita ere 2019ko konpromiso hori partida presupuestaria hauekin ezingo da bete, hori ere horrela da. Baina bere erabilgarritasunari dagokionez, Madrilera begira gainera osatu da baita ere Burgoseko zatiarekin. Baina, Burgoseko zati hori edonola ere oso luzera begira edo garatu izango da, eta Madridekiko konexioa ere oso luzera begira gozatu izango da, esan bezala horrek abiadura handiko trenaren baliagarritasuna bera momentuz zalantzan jartzen du. Eta horrez ez gain baita ere errentagarritasuna ere badakigu kinka larrian daukan proiektu bat dela. Edonola ere, eta beste loturarik ezean, Europarekiko loturarik ezean, erreferentzialtasuna beti bezala Madrilera begira jartzen du are gehiago tren honek, hau da, lotura lehenaz gain are handiago egiten du Madrilekiko. Beste aldetikan, industriari dagokionez, etxe bizitzari dagokionez, eta industriari dagokionez, aipatzekoa da, etxe bizitzaren inguruan, 0ko igoera edo aurreikusten dula etxe bizitza politikei dagokienez. Honek esan nahi duena da berriz ere, ez dela politika espezifiko berririk egingo etxe bizitzaren inguruan, eta horre dakarrena da baita ere berriz ekonomia, ziur asko, eraikuntzara bideratu nahi dela eta eraikuntzarengan konfiantza jartzen dela. Espainiaren zutabe ekonomiko nagusi bezala. Berriz ere, eraikiaraziz eta horretarako miran jarriz. Aldi berean gainera, ikusten baldin badago industria eta energiarekiko inbertsioak 9% jaitsiko dirala, horrek argi uzten du, egitura ekonomikoarengan eta industriari inportantzia ematearengan ez dirala jarri begiak, baizik eta lehengo A plan horreri begira, B planik artikulatu gabe. Honek ze eragin dauka Euskal Herrian? Besteak beste, ikerketaren planifikazioa Espainiatik egiten danez eta Espainiako Madrileko gobernutik egiten danez, eragina badauka, bestaldetik baita ere, gero eta gehiago begiratzen dugu Espainiako bilakaera ekonomikoari, eta gurea ere horretara tolesten joan gara azkenengo erreformak direnak izan da. Horretaz gain gainera ikerketa eta garapenean atzera egiten ari gara, eta Espainian gertatuan ekonomiaren terziarizazioa edo zerbitzuetara jotzea eta eraikuntzarekiko menpekotasun hori gauzatu da lan kostuen jaitsieran begira aktibitate ekonomikoak etekinak ateratzean. Eta horretara bideratu dira gainera azken erreforma legal guztiak eta aurrekontu honek finkatzen duen eredua bera ere bai. Horren inguruan euskal enpresariek batez ere eta botere publikoek zeharka baldin bada ere ez baitute zer egin horrekatzeko jo dute gehiago aprobetxatzea aukera hori eta kostuen bidez lehiatzera eta ez produktuaren edo teknologiaren bidez lehiatzera. Kasu honetan ere, esan behar dugu Espainiak une honetan aurrekontuen bidez markatzen duen hildoa guretzako ez dela inolaz ere egokia. Eta gainera, kaltegarria izatez aparte orain arteko gure tradizio ekonomikoaren gan edo
baita eragin negatiboa izango du.